Bere bizitzako erronka du horretik Iago Herrerinek. Bigarren mailako Numantzen utzita jardun zuen iaz. Denboraldi aurrean, Ireizos lesionatuaren ordez jokatu ostean, liga hasieran talde zurigorriaren atea defendatzeko ardura izan du Anoetan Osasunaren aurka eta Bernabeun Real Madriden aurka. Niretzat erronka izan da jendeari erakustea ni postu baten bilan entorrela, eta orain ezin dut aukera galdu. Entrenamendu guztietan topera egon behar dut. Niretzat ilusio itzela da hemen egotea, arro egoteko modukoa da, dudari gabe, jokatuz edo jokatu gabe. Gaur egun, Ireizo zendatuta dago, eta Ernesto Valverdek erabaki beharko du, datorren astelenean, Samames berriaren estenaldian, eta kondor izango den taldeko tezaina. Herrerin, ala Ireizoz. San Mames barrian jokatzeko aukera badut, zirrara berezia sentituko dut. Zoritxarrez, ez nuen San Mamesen zaharrean atletikekin jokatzeko aukera izan. Eta astelenean San Mamesen jokatzeko aukera badut, ilusio itzela izango da niretzat. Ostera aulkian banago ere ondo, urrengorako sasoian izateko prestatuko naiz. Iago Herrerinek aukera hau aprobetsatu nahiko luke. Entrenamenduari dagokionez, Ander Herrera eta Kike Sola ez dira lanean aritu. Nafarrak ezkerrankako giharbikian mina du eta ondoren gorduotan jakingo dugu lesioa zenbaterainokoa den. Herrera lezaman izan da, baina ez da zelaira atera. Hala ere, ez dirudi Osasun arazorik daukanik eta ondo bidean bihar asteko azken lansaioan izango da.